Sobarkal mendia igoko dugu, Ezkaurre babesgunea ezagutuko dugu, Etxo eta Anso herriak bisitatuko ditugu. Hemen ematen diogu hasiera gaurko saioari, Lintzako mendi aterpean. Gaurko helburua Sobarkal mendia izango da. 2259 metroko garaiera duena. Sobarkal mendia, bertze mendia handi batzuren itzaletara gelditzen da. Iruerrege Maia, Petretxema, Atxerito, Txinebral, baina ikuspegi edarrak dituenez, gure aukera Sobarkal mendia izango da. Kaixo, gaurkoan Arrigorrieta mendilerroa eta Ezkaurre mendia izeneko babesguneari buruz hitz egingo dugu, eta horretarako Erronkariko ibarrera etorri gara. Hemen naturgunearen ekialdeko mugak daude, eta hemendik mendebaldera zabaltzen da, Anso eta Zuriza ingurura iritsi arte. Sakanestu eta mendiz betetako zonaldea da, erliebe benetan malkartsua.
Ezkaurre mendiak inguruko punturik altuena markatzen du, 2050 metro ingururekin, eta tinko agertzen da Kareharri mendigune handia osatuz. Arkaitz, mendilarre eta baso ugariduna azalera honek dibertsitate handia agertzen du, eta bertako izaki bizidunen bizirautea ziurtatzeko kontserbazio berezirako eremu eta hegazti babesgune berezia izendatu da, beti ere Natura 2000 sarean. Naturgune honen azaleraren 175 basoz estalita dago, eta zuhaitz hauek aurkitzen diren alturaren arabera mota desberdinetakoak izango dira. 1500 metro ingurura arte pinu gorriko pinudiak izango dira nagusi, eta hauen artean aritzak, pagadiak eta urritzak ere aurkituko dira. Zonalde garaietan pinu beltzak hasiko dira, 1700 metrotik gora oihan irekiak sortuko dituzte Orre, Ezpel eta Otaberekin batera. Azkenik, puntu altuagoetara mugitzen bagara, Arkaitzen inguruan mendikoloreak ikusgai izango ditugu. Hoien artean mehatxatuak dauden Pirinioetako Adonis eta Haizearen Lorea daude. Gaurko saioan, Nafrotik aterako gara eta Etxo eta Antso herriak ezagutuko ditugu.
oraintxe bertan, Etxo herrian gaude, Etxoko ibarran edo Balde Etxo. Berez, ja, zonalde hau, garai batean Erdi Aroan, nahiz eta Nafarroko erresuman egon, bailara hontan, ibarra hontan, sortu zen Aragoiko erresuma. Gaur egun, herri honek, ia 700 biztanle ditu, eta nahiz eta garai batean hemen nekazaritza eta batez ere abeltzaintza ziren hemengo ekonomiaren zutarriak, gaur egun batez ere turismoa da. Etxoko herria, Balde Etxo edo Etxoko ibarra baita ere, Jazitania zonaldean kokatutak daude. Hemen, zonalde honetan, izen euskaldunak, bertako hizkuntzarekin, txeso hizkuntzarekin nahazten dira. Bertan ikusten ditugun eraikinak badaukate ezaugarri bat, tximiniak dira. Pirinoko tximiniak ederrak kanpotik eta zabal-zabalak arras handiak direnak barrutik. Hemengo ibarrak, jakinta hemen Pirineoak muga egiten dutela Frantziako estatuarekin, beti ere betidanik pasobideak izan dira. Erromatarren garaian, baita baziren hemen 3 galtzada nagusi, eta batez ere famatuak dira hemen 20. mendean egon ziren liskarrak, egon ziren baita ere istorioak. Hau da, bai Gerra Zibila eta ondoren, makiak hemen egon ziren, baita saiatu ziren Frantziatik onat sartzen Espainiako Errepublika berreskuratzera, eta noski baita Bigarren Munduko Gerran, Alemaniarrak Frantziako estatua hartuta ondoren, hemendik pasatu zituzten hainbat judotar eta hainbat errefuxiatu. Puntu honetan, uzten dugu Hiruerrege Maila edo Petretxemara eta baita Lintzako lepora ematen duen bidea. Guk, Folla de los Ingenieros delako bailara txikian zehar, Petretxemako lepora iritsi behar dugu, Sobar-Kalmendira joan nahi badugu. Hemen, Pirineoan, ez da arraroa horrelako txabolak aurkitzea. Orain, udara partean, artzainek erabiltzen dute, eta mendizalek ere babesleku bezala
erabiltzen aldute. Orain, gure esku dago ongi zaintzea eta mantentzea. Ibilbidean zehar hainbat eta hainbat zulo ikusiko ditugu. Hauek marmotak eginiko zuloak dira. Marmotak kastoren antzeko animalia dira, hemen Pirinioetan bizi direnak, negu guztia lotan pasatzen dute eta udaberri aldera beren zuloetatik ateratzen dira. Ea zorte pixka batekin, pixka gorago baten bat topatzen aldugun.
Babesgune honetan animalianistasuna handia dago. Zerura begiratuz gero, arkaitzetan abia egiten duten hegazti harrapariak ikusiko ditugu. Hoien artean, saiarreak, ugatzak eta arrano beltzak egongo dira. Lurzoruan, ugaztun txiki eta handien aztarnak desberdintzeko aukera izango dugu. Basurde eta orain ugari daude, eta lepatxuri eta lepa horiak ere aurkituko ditugu. Baina ugaztunen artean, hartzarrea da ospetsuena. Hemen bizi zen azkeneko hartzak Kamil izena zuen, eta desagertu zenetik bizitokia hutsik dago. Hala ere, Pirinioetako beste baieretan bizi diren hartzarreak inguru hauetan egonaldi laburrak egin dituzte.
Aragoiko Jazetanian jarraitzen dugu, eta hementxe daukagu Antso herria. Herri hau, Pirineoetako bertze herriak bezala, garai batean, abeltzaintza batez ere zaukaten ekonomiaren ardatza bezala, baita ere basogintza, hemen erronkarin bezala almadierak baziren, egurrak, hemengo basoetatik, oianetatik atera eta errekatik beiti eramaten zituzten. Gaur egun berriz, baita turismoa da hemengo ardatza ekonomiko nagusia. Petrechimako lepora heldu gara, Folla de los Ingenieros delako bailaratik igo gara, orain Sobarkal tontorrera igotzea bakarri falta zaigu, eta Beitiko bidea, ibilbidea zirkularra egiteko, Petrechimako arroiletik egingo dugu. Eta orain, azken txanpan, bagoaz tontorrera. Atzean, Mididuso nabarmenki ere ikusten alda. Paisaia zoragarria.
Ia tontorrean gaude. Gibelian, Hiru Errege maila argi eta garbi ikusten aldugu. Sobarkal, mendi erresa izanik, azken metroak nahiko malkarrak dira. Eskuak erabili beharko ditugu, bai igotzeko eta baita jeisteko ere. Beraz, makilak puntu honetan utziko ditugu, eskuen laguntzekin gora igotzeko. Gaurko saioaren helburua lortu dugu. Sobarkal mendiaren tontorrean gaude. 2249ko garaiera duena. Gutxi gorabehera 9 metro desnibel positiboa egin dugu onera arte. Gure Gibelian Hiru Errege maila, hori eta Nafar Pirineoa ongi ikusteko ikuspegia. Orain dela denbora bat, Onjarbin hasi zen abentura, hementxe akitzen da. Hemen ematen zaio amaiera Pirineoak saioari. Nik ere hemen egingo dut nire agurra, plazer bat izan da, Nafarroako hainbat eta hainbat mendi eta ibilbide zuei erakustea, eta espero dugu gustatu izana. Mila esker eta bertze bat arte. Ezkaurreko mendigunean kareharria agerian gelditzen da, eta horrela erliebe kastikoko ezaugarriak ikusteko aukera dugu. Kobazuloak maiz agertzen dira, eta simak eta dolinak ere badaude. Uraren higadurak milaka urtetan egindako lanari esker sakanestuak sortu dira, eta hemen dugun paisai bitxi hau ere bai. Txokontaz disfrutatzen geldituko garagu, hurrengora arte.
hementxe daukagu, San Pedro de Anso eliza, 16. mendeko eraikin bat da, eta dauka olako gaztelu antza. Ez da bakarrik hemen erresuma ezberdinen arteko liskarrak eta zirenez eta gaztelua forma daukala, 16. mendean ja liskar horiek gutxi gora bera ja desagertu ziren, batez ere dauka olako hormak eta olako teilatu sendoak hemengo elurteak, hemengo negu gogorrak jasatzeko. Gaur daukagu gure azken saioa, eta hementxe, Anso herrian, bukatzen dugu gure ibilbidea. Mila esker! Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.